Sanduli manduli, kirrikiki, eman jatekoa guri. Bai, gurean da arimen gaua, eta bihar eskualde osoan zehar, tailerrak, aurrentzako ekintzak, musika eskaintza zabala eta askoz gehiago ditugu. Info guztia aiaraldea.eusen duzue. Baina mamuez eta arimez gain, asteburu honetan, zer dugu? Larun batean, hemen faktorian. Udazkeneko arropa plaza. Amurrion Jose Mari Basualdo ziklokross txapelketa eta antzokian Aquí no paga nadie antzerkia duzue. Igandean Amurrion 39. Goro Belmendi ibilaldi ospetsua. Gora natura kirola! Eta zinema kartelera oparoa duzue, bai Laudion, Amurrion zein Orozkon. Onaino azaroko lehenengo asteburuaren laburpen ero-beroa. Orain zuk aukeratu, saria edo ziri.